Kaixo, hau da probabilitateari buruzko bigarren bideoa, Orduan jarraituko dugu teoria ikusten eta badakizue hasieran horrela izan behar dela, definizioak agertzen dira, aspergarria da, baina hasiko gara kalkuluak egiten oso azkar, bale? Bien, gertaerekin egindako eragiketak errazteko edo adierazpenak errazteko multzoak erabiliko ditugu, bale? Erderaz, multzoak dira los conjuntos, bale? Batzutan igual egin duzue. Bale, orduan, zer daukat lauki edo kuadro honetan? Badaukat, gertaera osoa, bale? Eta hori da agertu aldiren posibilitate guztiak. Adibidez, dado bat botatzean, izango litzateke 1, 2, 3, 4, 5 eta 6, bale? Orduan, horiek dira agertu aldiren zenbaki guztiak, bale? Orduan, gogoratzen baduzue, aurreko bideoan, honi lagin espazioa deitzen genuen, bale? Dado bat botatzean, horiek dira agertu aldiren zenbakiak, bale? Horiek dira guztiak. Orduan, hori izango da lagin espazio osoa, bale? Bien, A multzoa izan daiteke adibidez bikoitia ateratzea. Eta izango litzateke 2, 4 eta 6. Nire ebazpena, nire emaitza, bale? Eta bere osagarria izango da bikoitia ez dena, hau da, bakoitia. Eta ze izango da? Pues beste guztia, bale? Guzti hau izango da bakoitia ateratzearen bakoitia. Bakoitiak izango dira 1, 3 eta 5. Bale? Orduan, nik A eta bere osagarria batu egiten baditut, ze izango dut? Pues izango dut lagin espazio osoa. Bale? Hau da, ja definizioak eta zuek kontrolatzeko, hau da lagin espazioa. Bale? Orduan, nik batu egiten badut bikoitia izatearen lagin espazioa eta bakoitia izatearen lagin espazio osoa izango dut. Bale? Bale. Nola batu alditut nik lagin espazioaren multzoak erabiliz? Bale? Bien. Adibidez, imagina ezazue, lauki honetan. A dela gutun bat edo karta bat ateratzean, erregea ateratzea. Bale? Eta hemen karta bat ateratzean, urrezkoa ateratzea. Ez, urrezkoa ezin da izan. Adibidez, zaldi bat ateratzea, zaldia ateratzea. Bale? Orduan, izango da lagin espazio osoa, osea, zenbat 40 karta daude, ezta? Orduan, guzti horiek izango dira lagin espazioa, bale? Orduan, hau izango da erregea ateratzearena, eta hau izango da zaldia ateratzearen multzoa. Ikusten duzuenez, ez dago ezer haien arteko komunean, no hay nada común entre ellos. Zergatik, gutun bat edo karta bat erregea eta zaldia aldi berean ezin delako izan. Bale, orduan, grisean dagoen margostuta da haien arteko batuketa edo batura. Bale? Erregea eta zaldia izatearen karta, hori horrela idazten dugu. Erderaz da la unión. A
unión B. ¿Vale? Bien, ebaketa. Vale, ebaketa. Zer da ebaketa? Ebaketa da haien arteko komunak dauden elementuak. Vale? Orduan, adibidez, imagina ezazue, badaukat bi multzo, A izango da, urrea ateratzearen lagin espazioa. Eta B izango da errege izatearen multzoa. Vale? Orduan, badago hemen ebaketan existitzen dena, eta hori izango da errege urrea. Ze badago karta bat, erregea eta urrea aldi berean dena. Vale? Orduan, kasu honetan, ebaketa dago. Vale? Orduan, kasu honetan, haien arteko ebaketa horrela idazten dugu, erderaz da la intersección, izango da errege urrea. Karta bat bakarrik. Vale? Vale, oso ondo. Hori ondo ulertzeko, beitu, badaukagu hemen eragiketa batzuk eta hasiko gara konprobatzen. Zuek, multzoak erabiltzen hasteko eta ulertzeko, bale? Bale, lehenengoa da, hau. Multzoekin egingo dugu. Nik, adibidez, A, multzoa badaukat, eta B, multzoa badaukat, A, union B egiten badut, batura egiten badut, izango litzateke guzti hau, bale? Eta hori izango da berdin egitea alderantziz, bale? Orduan, ordena aldatu aldut batura edo batuketa egiteko, bale? Bien, gehiago, bigarrena, kasu honetan, bale, ezabatuko dut hau, eta jarraituko dugu, laukia ezabatu dut, berdin dio. Bale, nik badaukat A, nik badaukat A, A eta B. Bale. Haien artean, badago hau, komun. Bale? Orduan, niri berdin dit egitea A eta B multzoen arteko ebaketa, edo B eta A multzoen arteko ebaketa. Bale? Orduan, multzoak erabiltzen ditugu, konprobatzeko edo adierazteko formula guzti hauek. Bale? Bale, orain zuek erabiliko duzue manuala beste guzti hauek adierazteko eta hurrengo bideoan komentatuko dugu. Bale? Edo ebatzi egingo dugu. Venga, saiatu egiten edo demostratzen. Eskerrik asko, agur.